Ondoen jantzitako musikariak eta gonbidatuak. Eta tartin zuek. Ostra, tu, txandalin zoiz, ekariz. Ani jarrenen tweet inocente bat. Vale. Ez nagoratzen ze jarrenen, baina jarrenen zerbait. Ez ara akordatzen ze jarri zenuen. Akordetasa. Kontzertu bat daukazuenan eta kamerinotan ezakitze puntutara arte eskatu ditzakezuen gauza. En Patxagan plan, botella bat. Vale. Den sondako. Nik uste dauela oin kriston loraldi bat de musika urbanoena, ez? Lehen txosna baten egotie norbait utotunia zera rara. Esatezala, bife deukezuela, peio reparazaz. A ver, hori zen zan una anécdota. A ber, konta zer da hori. Ikasnen fizika bai, lehioan. Zein da zure formula favoritoa? Buena pregunta. Kanta bat beran izenin. Zeba, la, lesardu con ese, o sea. Vale, baina dino. Sos ezatzue berak, honen arire. Hombre, itxen bozue kanta bat, Bakigu entzun dauela eta... Nola dakizue hori? Adibidez, badago, hola, artistaren bat Euskal Herrian, baten dizuena, tipo, rabia esate duzuela, tio, ze badauka arrakasta honek. Bueno, pues la mítica... ¿Sabes? Y así, ¿sabes? ¿Qué? Golfinias. Nina Fer. Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan zabez. Can you handle this? Hit my face, so I hate to tell the world what I've got to say. Belarritakoa erori zaizu. Nora, aulera. Bueno, ongi etorri beste behin munduko podcast on eta arrakastatsuenera. Ongi etorri beste behin Euskal Herriko podcastik entzunenera. Hori egia da? Bai. Bai, nik munduko onena eta hori egia da. Bai, egia da, datuak dauzkagu. Baina ez bakarrik datuak. Datuak dauzkagu? Bueno, YouTubeen ikusi daitezke. EITB podcasteko bigarren entzunena zan. Baina hori EITB podcasten. Zuin da lehenengoa. Baina hori EITB podcasten YouTubeen lehenengo. Guaun. Ez, baina lehengo EITB bere podcasten. garaixen. Orduan, bueno, orduan lehenenguk. Datuko indela gitxiku di, baina lehenenguk YouTubeen eta danin. Eta zare zuzela kontu den eukitxe bai, lehenenguk. Vale. Entzunena! Pozik na, malen pozik na ze. Uda, eluda, la. Eta horrek esan nahi dau, kriston felizidadi daukegule, zen iri dudi menkanta. Eta oporrak datozelako. Hori ez dakigu ondino. Nik badakit. Bueno, haitzi, oporrak ez dakizu dudan, zeukiko zuen, ez? Karo baietz, ni abuztuan konillera noa. Hombre, eta nipe seguru zozerringotela. Hoixe ba. Nipe seguru baietz, baina... Bai. Baina, bueno, ez dakit, batzutan nire bizitzein da lokitu, ez dakitela, de repente, auskalo. Baina bai, udi igual libre, bai. iure, aske. Bai. Hori neue bai. Eta udi dala disfrutako. Eta udan dauezela, bi egun, nire favoritu dinek, dile, Carmenak. Txupinazu eta paiadi. Bale. Ustaiak 11 eta 12. Tantxoa egune, Markina xemeina. eta hau da besti. Horrek badigo aixek, Vale. baina ez tein beste. Eske, hemen zure parametroa, batek daki, Batik ezagutzen. Bakizu zuezean Markineko paiadan, hor 3.000 pertsona zela isen, kriston, bueno, baina, eske, kriston ambientazu. Hemendik, maleni, hainbeste gustatzen zaiola, zaizkiola Carmenak, Markina Xemengo udalari txupinazu malen altuna Bez? biterik botatzeko deialdia. Justo horreko nahitzi, Markineko pertsona batek esazten, horrego txupinazu zego eta biko ez da izer da sanotzen, ez? Bitxu zuen neuke botako. Bastante txungoa da hori, Baina bestelan esatot, eske nik txupinazu dala, nire urteko egunik favorituena, bai, deke aparte, baina bestelan bezatot. Nire urteko egun favoritu da, nahi otegon, nire lagunekin, neu nahi ote mugun, da ez dut nahi esen pendiente egon, neuke botako. Nik altsasun bai, Bai, botako Hau ez da zenke? deialdi bat, ez dute egingo, baina... Bueno, proposatzen badidate, bai. Jo que se ba, herriko bertsolari batekin bateria. Idoia Granizo de Caña Alegrarekin batera. Pues, bai. Baina ez tozu nahi xa egoti herri xene, ez dakit, tranquilamente, zero pendiente... Baina izango da momentu bat. Igo, bota, jeitsi, eta Bueno, a listo. ver, momento bat. Hombre, baina esan nahiot, gure herri xene mintzat preparau itxen da. Pregoia, ez dakiz Hau, zer. esan nahiot, momento importante bada, preparau bizu, ez da izer...
Prepara, guk zuzeneko ez ditugu prestatzen zigera. Bueno, baina ez da, herriko txupinazu, ba, ez dakipa. Bueno, total. Si txispur egitea da, metxero batekin eman, da, listo. Baina, nahi otegun Carmen Goitzurrixen beko partin bizikletiaz, nire lagunekin, da jazta. Vale, argi badukazu, perfecto, vale. Sin más. Bueno, ba, altzasuko udala. Ez. De hecho, azken urteetan txupinazoan ez naiz egon lanean nengoelako. Ez. Iaz festetan sikiera zintzen egon. Osea, Bueno, nos di, aitzi? Iraiaren 2. astean, 13, 14... Claro, es que horri zeden da beti, benetan zabizeko denboraldi barrixan lehenengo grabaketi beti. Hori da, lehenengo grabaketa izan genuen, Altsasuko festetako lehenengo... Bueno, Altsasuko festetan izan genuen. Ba, izen leike engun, harina grabeti, espabietan baga... Ez, aurten Altsasuko festak, osea, barka, baina Horregaitxik. ez dizkidazu eukituko. Ez. Sentitzen dut. Ez. Baina oin arte sabez, que jau izen. Ez? Horregaitxik, bale. Bueno, bai, hori eta beste gauza bat pasatzen ere, bai. Baina, bueno. Vale. Vale, bueno, total, aitzi, zelan za? Ondo nago nekatuta entzulei aitortuko diegu gaurko azken grabaketa dugula. Ja. Dagoeneko 2 grabaketa izan ditugu. Normalila gukitxoguz gaur 3, orduan nahiko laite da gaurku, baina egixe da idei itxesarenin. 3 dile, ja 3 beda asko. Bai. Eta orduan nago, como... Bai. Rara, bai. Baina, bueno, egixe da, Nekatute. a ber, udida gaurko gonbidatuk motibeta gaitxue, bueno, Bai. ongo gonbidatuk motiba bitxe gaitxue, benetan zabiz orokorren guai da, bueno, orokorren ez, guai da. Vale, nik aldera, oporretan nunbaitera joatekotan, edo zerbait egitekotan zer egingo duzu? Edo zer gustatuko litzaizuke? Amestu. Baina erreala izan dadila ere, bai. Zer gustatuko litzaizuke, bueno, gustatu eta egingo 100%, bueno, de hecho, gauza bat bada hartute, nahiot jun euskixe euen leko bata lagunekin. Eta zer da hau hartute eguzkixe? Osea, bada hau ja hartute, Bai, eta ez destino bat. duzu esango. Zioton dino esan. Vale. Ez zioton dino esan, baina bai, euskixe duen leko bat ajuti, adibidez Andaluzi, adibidez Canarias, adibidez, ez dakit, Balearrak, urriña besto nahi, Bueno, leku oso Baina politak bai, esan dituztu, Konilla esazule, koniliz esan gure lehenengo viaje, holan urriñen eigendun edo. Bai, normalean salou ginen, izaten da. gu Bueno, noja, baina urrunen, bai, vale. noja junginen gure lehenengo viaje, nojako kanpinin superondo pasau gendun, eta gero junginen konilla. Eta konillen, zenotzun kontu zibili konillen, seguk eukiken duzen aventuratan, batin kotxi gruik erun, bestin asidenti, alkilerreko Ez da kotxiaz. pasako, arduratsuak gara. Bai, Hala ere, gube konillera... baginen, baina, bueno. Gazteagoak, baina Bai. normala izaten da. Zeran bar nuen? Bai, konillera joaten zara, ba, oporretan, deskantzatzera, deskonektatzera, ez dakiz zer, eta bertara heldu, eta topatzen duzu sakana erdi, Bai. eta Euskal Herriko laurden bat. osu bai. Bai, Euskal Herri osu bai. Aber, nitzako hori beguai da, Ze saltzi da, ikustozu bertako genti, bertako kulturi, bertako panorami da gero, amengo pixkat, ez? Orduan da, txispi, saltzi. bueno. Rekomendauko zuaz diskoteka batzuk, ze badaz batzuk oso klabik, zapaldu bizuesenak, bai, Ikos bai. edo hori. Bat kanpoaldin dauen bat, hola negurrezku. Nik ez naiz egon, nik... Bueno, inozagon, bueno, Ez? gomendatuko zuaz, da beste bat holan tropikalitxuri kriston DJ honeuen. Baina izenak. Bai, pasauko Ah, zuazenak, vale. ez dakit buruz, baina bai, azako Vale. bideo eta dokumentazio duketko Vale. niliko viajiana. Oso ondo. Bale, bestela zu zer moduz? Ba, bestelan poziko idalako, intensibu ikustu zuen modun ondinoen hasi itzen. A ber, Baina realidadea laster hasiko da, nau. oraindik ere maiatza dela. Maiatzean ari gara grabatzen hau. Eta, karo, a ber, nik gustatuko litzaiake, ba, morenago egotea ze, bueno, tonito batzuk bai hartzen ditut, baina ikusten duzu jarraitzen dudala Edo Arkuden kulen bezala, Diablo bat bezala, espiritu bat bezala, baina lasai, Ikusi jo, de repente. lasai. Ui, Ba, kasi itzi, titia. ba, itzi, bakarik esan dutzut, zube hasi zeinkelan nire mon intensibo itxen, nik armenetako nahi otein. Ba, plaire jun, bi ordu, Baina eta nik de repente... ez du nahi kolore hartu egun baterako bakarrik. Osea, Ez, hombre, ez. egun bateko festa intensio moduan. Ez, baina inot, más o menos... baita egin dudan horrela. Ere ez dut ulertu. Baina esan nahi dut, Carmenetako más o menos nahiko neukela ja tonotxu batzuk eukita gero ja, Bai, ba, tono gehi sartu. Gaur datozla, Tato eta Mitiko.
Txaito eta Mutxeiko, Martin Errasti Txatxa. eta Jon Izaga. Osa, tata ze bada. Tatxa. Bueno, galdetuko diogu. Txata. Tatxa da berez, double T-rekin Tatxa. eta Mutiko. Tato. Arrasatearrak biak, ezagutzen ditugu biztaz, egon gara sekula haiekin, badela Zeit Festa, Direkto bat gaztea ina sariak. tataz. Oso randoma izan aspeitxin. Direkto telebistan diozu, Direkto, zuzeneko bai. bat, vale. De repente ikusi noan tata, eta esan zen, tata! Torri Martin! Bai, eta Ez oso da majo. Martin, da Martin. Martin da, Martin tipo, da. oteko Martin. Bai. Ai, parkatu. Pertsona prohibidua itxetu bat. Orain izago ditugu hemen hotelo Ai, guztiak. Parkatu, Kariz. Parkatu, ez dauket ezer Martinen kontra oso maju da. Martinen Igual kontra. bai. Ikusi duzu Mari Liendre? Ez. Duzue, zenuten, nik ikusi dut. Eta, por zerto, hau ja beste sarrera baten komentauko gule temporadi hasten dani, baina, ote datorrela barriro? Hau Bai. komentauko gu. Casting guztiak ikusi ditut. Neupo bai. Bai, ez zuzenekoak eta horrela? Zuzenekuk ez. Ni dena, Bueno, Bilboku bai. Zainoan kotila bamengo Bai. ze gente. Eta ikusi neban estandako mundu zuela. Bai, nik guztien telefono dauzkat. Eta june, barrure sartu Bai. da, ez? Barrure ez, castingeko Bigarren fasera. hirugarren fasera heldu da. Hori baina, oza, momentuz barrun. Ja, eske esan duzu sartu, igual bat ematek ulertu ezak Ez, ez, sartu ez. dela saioan, ez. Momentuz, hor da. Oza, jarraitzen dau. Castinean, bai. Vale. Dagoneko orain hau ekainean emititzen dela ez dakigu ze puntutan egongo den, baina bueno, gure sorte guztia juneri. Bai. Niri grazia egiten zidan, porque literal, entzulei ere esango diet, estandako ETV baten estanda saioa egin zen duela 2 urte edo. Bai. Eta ni bertan egon nintzen lanean redaktore, eta orduan, pues karo, redaktore lanetan, jendea lortu, kastina egin, hau, eta bestea. Eta dauzkat telefono pila bat, eta ezagutzen dut jende pila bat horregatik. Eta kastina ikusten, digo, eske ezagutzen ditut guztiak. Osea, honen telefono, hau badakin nola den, hau badakin dungoa den. Jende Bai, asko. zibakizu zelako ondo etorrikoakun zu estandako erredaktori zinela? Ze, kasualidades, imaginau june, o baten bat. Bai, oten zorion du sartzen nuen, bada, zanion, bai. Oten sartzen bada, gero esango zeu, ona zatoz, Ona torri. Ona zatoz. Claro, beharrezkoa euskeraz hitz egitea, ze Hombre, claro. oten euskaldunak egon dira, Bai. baina euskara, euskara traketxean ez, baina Zerrengo euskara funagoa. ez dutela maizkuntza eta pues sin más. Eta, bai, ezin elkarrizketatu, ale bueno, heitsi looking, uki bueno. gendun. Eh? Heitsi uki gendun. Jeitsi, baina ezen oten egon, Ez, kastinan esan egon barrun. zen. Hane lukin ekarri migu, Bai, eta txika sobresalto. Maialen Gurmindo edo nola da. Horrek, Maialen Gurbindok kalabazak emoskuzen. Bastantetan. Eta hane lukinek ez toskuzen emon kalabazak. Bakarrik, kasualidades esatzetan danetan, sozi zeukela. Baina beti egon da prest, neskak, bezlan esan horreko Bai. fetxik. Ordon, hane lukin ekarriko gu. Eta Bai. entzungo zue barrutik otez lakudan. Bai. Bale? Prometitzot zuegu. Hori da. Hori izango da, datorren denboraldian. Iraietik Egoten aurrera. bara, zuek iaz ere eskatu claro, genuen, iaz eskatu genuen, eta batematek ere egin zuen. Sartu itb.com, Eta bertan idatz. agertzen dan telefonu, deitxu. Barren Deitu. harrerako kartuko zuen baina esan, benetan zabiz datorren denboraldi zen nahi egoti. Ez eman azalpen gehiago, zuek telefono hartu, markatu, Ai, harrerako kotxe Eta- gaina majísima dilet. bai, esaten duzuen lehenengo gauza, obviamente esan kaixo, baina esan, direkto, kaixo, benetan zabizeko urrengo denboraldia nahi dugu, eta kolgatu. Vale, Ya ya está. está. Hori da, Ya está. egin behar bakarra, Ya está. ez dugu gehiago eskatuko. A ber, Edo korreoren bat. Kariz pelmadi bezartu, esan nahi, deitxu Bai, behin, sartu. deitxu behin, baina, bueno, gero ya harreratik derrepente ditzoskuen. Bueno. Atentzin oie. Bueno, total, entzularen galdera, ez da? Ai, entzularen Gaurko galdera. gonbidatuk Tato eta Mutiko. Eurentzako galderi da zure pixukidik bidalitaku. Bialduteko beraz galderi. akordatzen. Neu grabau notzen. Buah. Karo. Grabatu zenion? Bai, hombre, eta hemen, bueno, gero esplikaukot, baina hemen, lehenengo galderi da, galdera normal bat, da bigarren galderi da gure pisoko txiste bat. Gero esplikaukot ze bezlan ez da ulertuko Vale. galderi. Vale. Vale, claro, Así que, ez bueno, dago guazen bideoa. entzuta, Ainoa Arostegi maitxagarrisek eindako galderi. Bale, kaixo guztioi, ni bi galdera dauzkat, bata serioa eta bestea super serioa. Lehenengoa da, fikziozko zein pertsonai zuek uste duzue inspiratu dela zuen pertsonalitatean, eta bigarrena, eta hau da, serioena, ni badakit kuadrillan irteten zaretela etxeperekin, ez dakit zer, juergan, bla, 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 baina ni jakin nahiko nuke, zergatik behartzen duzuen beti, aseri moskortzera. Ze interesgarria, nik Gero esplikaukegu, beto. Vale. Bai. Azuk anekdota diozu, anekdotarena. Ez que bigarren galderi ulertu alizeteko kontestu nipini bizaitxuet, Vale. esplikau mitzu zein dan gure pisoko bromi, eta gero ja erantzungo dabe galderi. Bueltan, gurekin izango ditugu gure gaurko gonbidatuak, Martin Errasti,
Tata Jon Izaga. eta Jon Izaga Mutiko. Arrasatetik arrapaladan etorri dira, guk Mutiko eta Tata bezala ezagutzen ditugu eta trafiko kontroletan beti gelditzen dituztela konfirmatzeko, edo ez, gurera etorri dira. Ez hori bakarrik aparte musika ere egiten dute, bai eta txandalarekin ere elegante joan zaitezkenaren erakusle dira. Ez dakigu erromantikoak diren, baina haien musikarekin letretan nostalgikoak dirudite tarteka. Gure euskal erreferente urbanoak dira, edo ez, baina hau esatea guai gelitzen da. Eta txoko hontara gonbidatu ditugu, ia ematen dizkiguten Mondran zoriontsu izateko 5 arrazoi. Ia topatzen dituzten zuekin Jon Izaga Mutiko eta Tata Martin Errasti! Mondran zoriontsu izateko 5 arrazoi? Ahora sasiko aia. Azkar izan duzu, Badaz? Badaz bost? Mondra misinaz, baina aramaixo. Una itxen hausiale. Karo. Hori da. Eta idoia bezala. Eta idoia son mendi. Karo. Vale, 5 arrazoi badaz? Bost. Edo bataz ja Bat nahi Mutiko, Vale. Bitata, 3. Denso? ja edako... Ai, denso guazik ez iban. Bai, Mitiko odei bikario, txabal. Mitiko, Unian. Karo, EH1. EH1 egon zanien. Hori da. Gero bira oinzan. Karo, egia da, bai. Ni akortana mitiko odei bikario. Akata unai, bebai, klasio. Claro. Nahi, bai. Zesari de 99. Bai. Zuek? Ni sortzikoa. Vale, oso ondo. Vale, bat Mutiko, bestea Tata, bestea Denso, eta beste bi faltari. Gero, bueno, dauen ambientia, eta, bueno, herri politxa da. Ambientia herri politxa. Gente ona. Buah, zeleku da horitu. Zein? Jetzeta. Egon da zaz jetzeta. Pasa nintzen aurrekoan hortik, digo, pero que antro es esto? Baina, kanpotik ez Epiko. bakarrik. Kanpotik, ez barruan ez naiz egon, Zerakarik Maritxuka joirena junde behin, eta ja. A ver, Maritxu ondo da, baina azkenian da un saco de masificación, hor. Atas busak, nik uste dara juerga, mondrako Bai, internacionala. Bai, Zini jauzan. Zuek elegante eta jastesarie edo jarraitzo zuen rollo urbanuaz? Ez, Elegante? Maritxutan elegante? Baina riñoneriaz. Traje, eso, depende, bai. Depende, Aurre urtien ez, claro. aurre ondala bi, bai. Elegante aipatu duzula malen, guk hemen txiste bat izan dugu podcast hontan, eta, bueno, txiste bat, anekdota bat, eta da, behin gazteasarietara joan ginela, eta iazkoak, aurtengoak ez, aurrekoak, bueno, gazteakoek eta egin omen zutela, como, look onenen ranking bat, edo ez dakitze egin zuten. Nik prometi ditxotzuet, urrengo gunin, resakiaz, egon itzela kotilletan gazteak igotako gauzak, eta euren webgunin, ikus nitxun, look onenak, ondoen jantzitako musikariak eta gonbidatuak. Eta errepente, ikus nitxun, kainakai, bueno, kainakai igual ez. Zune, ez da gizein, eta tartin zuek. Ondo, ondo. Ostra, tu, txandalin zoi eze, kariz. Baina mucho flow. Eta dana de Txandal flow, baina, ostra, gu hor kuretan asako hile, no sé qué, ez da ize. Es que ni faten un poco igual arregladio geixo apurua, baina bestela, igual zapatu baten urtetan hase moduen, ¿no? O sea, tampoco es semejante parafernalia y de ocupese a Met-Gala. Guapo zeundeten, baina zeuden look guztien artean, pues, de hecho, niri zuen estilo hausko gustatzen zait, baina... Nire bai, claro. Joder, pues, tío, aquí la Josunek esacurra un... Literal, de repente, ongien jantzienak eta ikustot. Bufanda batek. Ogei pertsonako mutilko harria bat, dana txandalin, da riñonenak intezetu guztia. Ez, baina ondo. Izan dugu broma moduan. Malakia zoien japoneko kamisetiaz, epiko. Malakiazek zeba ez da unai benetan zabiza etorri? Ze kalabaz asko Moskuz da ia esan ingo. Hori, bastak galetu berai, keba. Ez que ez da unai. Da oso hago tipua muy a su bola. Bueno, barriro egon bidapena gotako nahi eta punto, hori ere onartu, bueno, baina bardin da, beste batzukin esatogun modun, malakiaz azbez. Bai. Julen jantzia esatogun modun, estatorrela, malakiaz azbez. Julen jantzia estatorrela, esan duzu. Eta igual hobeto, Ja ez dugu nahi, baina hasiera baten txapizartze gontzen da ez bat nahi etorri. Da, txaketa. Zagotatza guen proposamena eta estan zauen ezetz. Malakiazek bai, esasten ezetz. Eta bestiak? Julianek ere. Julian jantzik ezetz 20.000 bider. Baina literal esan zigun, eske medioek dena manipulatzen duzue. Eske itxo gule. Bai. Eske gero titularra aterako didazue. Bai, literal. Eta bai, ez da gezurra. Goaz edukiaren bila, baina beste esaten duzuzu. Justo benetan zabizen, dauena da, etorteza eta dauena da. Karo.
Bueno, igual gu gehiagiari gara izketan. Vale, guazen Gero moztu. A ver, lehenengo galderiz beti txogun, konbidatu da nahi itxotzu gena. Zelan zau eze? Ni de puta madre. Oso ondo. Ondo, Bai. tranquilamente. Ondo sentitzen zaria. De puta Bai. madre. Bixok ondo. Bixok ondo, todo perfecto. Vale. La Mari baina ondo. Osa, zuen bizitza profesionala da pertsonala momentu enten, ondo. Bai, nik esan nagoen onduen etikako momentua, seguro. Ole. Bai, Bai. Osa, zuen primen. Bai, oza, Amazon Prime ez, baina bai. Eta hori, ni profesional, oza, ni itxot musika, eta gero nau nire makineta, bueno, nau sukaldatu itzen du, bai. Sukaldaria zara? Bai, Hori... Ba, los chavales, oza, tipo jangera. Bai, imaginatzen dut. Eta horreaz, eta, bueno, musikakin, ba, ni nauen ade, sarrikon. Eta gonitzen enpresa baten lanian, bukatu nauen goraino, eta fanin nintzen. Eta gero, ontxe, hori. Autonomo un poco puteado, baina bueno. Bueno, de una bezala, osea, horrela gaude. Vale. Eixau dukitxea denpora gehiago niretako, eta, sabes, azkenian musikak eta bebai eruten zu denpora, eta jo que se, gote masare sortzi ordu elanien enpresa baten, urten zare hasta aquí, no beteze ni fatiaztu izela, Ja. Osea, baina zuk ade ikesi, eta gero zen momentotan erabaki zen duen bakarrik musika, bueno, musika eta sukaldaritza dediketiba. A ver, más que música, ni... inauen ade, inauen ade, pues porque... Zerbait egiteko. No era mi pasión, obviamente. Ja, nahiko normatibu da, de gainera. Inauen, eta honekin egonitzen, estuizetan, Bilbon, Zupe ade izen duen? Ez nik fizika inen. Oi, ama! Vale, eta, gero, erabaki zen duen? Ez horregatik. Eta hori, pasau ziren 3 urte, gero ya musika, basoien bastante, bueno, beto, pues bueno, ya, pues kontzertua, no sé qué, eta azkenian horrebe, pues teieko lleva denbora gehiago dediketia, eta, bueno, todo el que tu quieras, baina... Dik aldera interesante bat daukat, zenbat umerentzako sukaldatzen duzu? Ba, hogei edo. Uste nuen, tipo egun, ume, bale. Hogei edo. Petit komitea. Eta euren jateko favoritu di, makarroi tomatiaz? Macarrones boloñesa. Mitiko makarroiak. Easy. Ez da aldatzen, Bai. Eta zuk mutiko, zuk fizika Nik ikasi ikasinen fizika, bai, lehioan. Zein da zure formula favoritoa? Buena pregunta. Igual ez daukazu. Bai, txemetetan. Ba, mitiko Newton. F berdin M bidera. Bai, ezagutzen, bai, badaki zein den, bai. Bai. Vale, eta? Nik ikasinen fizika eta gero inen, fizikan inen, lehen urtien penkaunen danak. Gero rekupera unitzun danak. Bigarren urtien berriz, eta hola, narrastalando. Eta atzenin karreria eta zen duen? Makina. 6 urtetan gutxi gora bera, bai. Baina erabaki zen duen, hori ez, musika nahi zen duen. Ez, osea, irakaslianaz, gero inen kapa. Eta baina irakaslen paro. Vale. Bai, eta jazta. Bueno, akademia baten beba itzen lan, atzaldetan mitiko partiz, batxiko aieta, baina identzi irakaslian. Vale. Bueno, medik igual mezu bat, zentroi eta irakasle bila bazabiltzate, bueno, desietan emoteko. Bai, hori da. Vale, bestalde, promo gara izenga, ez da? Danok. Bai. Jonzuk duela hilabete terdi, ez dakigu noiz ebetituko den hau, baina... Hogeita lau. Oindala, 3 aste, gutxo gara bera. Baina hau emititzen bada 2 edo 4 aste barru. Claro, oindala X. Claro, oindala hilabete erdi, edo bi, ateratzen nuen albuma, zelana. Sat 20s. Sat 20s, hori da. Eta zelan? Ba, oso ondo, la verdad. Izendalan luzie, gongare, pues... Usteot 2 urte terdi gutxo gara bera. Diskoko abestirik zarrena dauko 2 urte terdi. Azkazkenien egon garen ez ez dakizen bago izen ja, biratzen, baina 3 urte edo biratzen kontzertu pila bat, ezak izer, musika itxie da. Ja. Zein da zarrena, kanta zarrena, jakin badaiteke? 12 grados, nik uste eta danena lehengo, bideoklipakin. Bai. Kontuan izateko orain, porque jakin nahi dut. Eta oin biragara ise dator? Oin biragara, ja, bai. Osa, kontzertuk Euskal Herriko lekodanetan. Bueno, bai, askotan, bai. Bastate gutxia urten jat beste urtiak baina bai, oin ideia da itxia udan jira, sin más, txosnetatik betiko moruen. Eta gero udatik bueltan, bai, igual dabadaban, ez dakit nuen, da beste leku batzutan. Eta zube promozio egintza? Bai, bueno, atera biot eurrengo hastian, ostiralian una rumba. Osa, atera da ja. Ja, atera da, bai. Claro, Atera da, maiatzako getamar, ja, una rumba. Supongo entzun dozuela, eta hori... Karo entzun dugula. Que flipas. Una rumba. Una rumba. Vale. Bai, se da rumba bat, eta ni tituluekin eta raietan azpillo bat. Eta emuten dutzat, 7.000 vuelta. Ez da erreza,
Eta gero askotan igual ditzotzazu ahí con un trasfondo de puta madre, no sé qué, eta azkenean jentia ditzen da una rumba. Y pues dije, pues una rumba. Venga. Y ya está. Eta listo. Vale. Eta hori. Bueno, bat, emazo Zuk bakarrik edo... Bai, nik abestu, eta odeiek, produzi. Dance. Hori da, vale. Osa, mitiko, me encanta hori Ur Martin. Dance! Oso ondo egiten duzu, Ja, oso ondo dut dejar. Ja, es Igualtak que... berrisa, Ojo! Vale, no nos bibazue esangutzu. Vale. Ke guai. Eta bestelan zelan ikusten zuen momentu hontan adibidez Euskal Herriko musiki, panorama musikala, Nola zuen sentitzen generu... zarete... Sin más, zuen musika egiten. Panorama hontan. Bai. Nik uste dauela oin kriston loraldi bat de musika urbanoena, ez? Ez dakit urtezen oindala bost urte zauen, hainbeste jente zauen, jo que se, oin esaten duzu, musika urbanoa Euskal Herri zen, eta urte fatzu zazpizen nazkar, Mr. Luke, Silly Beat, o Aimar, ez dakit zer, oindala bost urte zauen. Bai. Ja, hori Eta erixe oin da. jarto da. Lehen txosna baten egotia, norbait joten autotunia zera, rara abiz, eta oin jarto. Ez dakit, nik uste dut oin kriston estena dauela. Bai. Urbanoen, bentze gurien. Ondo, bai. Osa, azkenean jentia gotia ondo dau. Eta gainera bai pa ponerte las pilas bai, porque azkenean dago más gente gehiago egiten dau musika, azkenean la gente escucha, tiene un tiempo limitado, entzuteko, orduan, pues, si te tiene que elegir a ti o al otro... Ostras, oza, kompetitividade hay más competencia, baina uste dauela ondo, porque oran exigirutzen garea gehiago, ez? Baina bada kompetitibidade zuen artin dinot. ¿Qué va? O sea, competitividade como tal, o sea, nik uste sanua. O sea, azkenean nik ikuste dut igual ez dakizein, egoten dagoela bestia, no sé qué, y es como, venga, va, jarri minas nime bai, o sea, como no competitividad de hostia, que Horrek markatzen duela igual denborak, bai? Baina decir, igual jarri binas pila, que claro. jarri binas ja honekin, pum, eta gauzak itzen duzu, hola, no, o sea, con gogo gehiagoz, eta... Ez da rollo... Ikuste duzu Espainiako estenan en su día, tipo hasi zanien trap mugimendua eta... Que ba, ez, Euskadin... Cecilio, que si no se queza denbora guztitzen zabizio nostixaka. Euskadin en general ni... Ostixaka bai, Cecilio eta honek, mitiko, aspaldi ondala... Baina euren arteko hori gaitxik, oza, zein geixa izen? Sin más, a ver... Ez dakit oso muy raperos, no? En plan, Cocha amarillo Kriston pikiak ukitzea euren artien eta ostixaka bukatzie, super rapero, eso, baina Euskal Herri zen, ez da egon... Ja. A ver, egon die bifak, baina eski huel egon da, bife egon die. Bifei buruz gero galetuko zuegu. Vale. Nira jo jakin zelako zarien zuek pixkat barrutik, oza, zelako zarien Martin eta Jon. Bai. Ninas Martin. Ba, Martin, Más, ya. Zarreran esan egu. Lasai. Zarreran esan egu da gaina esago, ai, oteko Martin. Correjo iruitxo dut, pues que quiero que me llame bien, bestela, verdad. Martin. O sea, no acostumbrado ya, o sea... Vale, Martin, zelako zazu adibidez. Ni, nahiko... como... O sea, poco echado pa'lante, baina gero bainas bastante timidillo, aunque parece asetz. Gero, a ver, bai. O sea, nik uste dute... O sea, guk bagare musikariak eta itzen dugu musika, eta azkenean da... leku bat, que pues, te tienes que exponer, y claro. Es una consecuencia, txukitxo zu gusto bitzen da, eta pues, urten biozare defendatzen horre zure esenatok gisa, eta askotame bai, esta grupoa moduen, ontxe adibidez, igual lehen goiesen DMT, igual lau esenatok gisan, es como más... Claro. No sé, más gertukoa, baina ontsa bidez, Nino y Edenso eta Jonekin gitarra, eta Nina es el que tiene que defender, eta claro. Askotan kosto bitzen jade bai, pues el dan el mítico speech y su puta madre, hori niri jabustetan, eta en ese sentido no es bastante vergonzosillo. Baina hori ikasi egiten da hori. Bai. Baina bestelan be, oza, pixkat suposatzi, bale, baina mentalki espotu suposatzen kriston hori. Que ba, besta. Osa, ernaz jaten asko burua besta, Osa, sin más, ni gauzekin inbidie eta initzen di eta listo. No queda otra, azkenian, Osa, bestela, pues no, a ver, pues yo que sé, a ver, bera ira unire eskutan, Osa, ni aldo teitzen kontzertuak, o ez esponiro inbeste, o... Baina, bueno, nik uste da, osa, ezaukutia gure, pues como gure ya más persona, no sé qué, horitzen dago bai asko, que un artista te guste más o no, porque igual askotan igual entzuten dozu, bestia no sé qué, qué guapo, eta gero no ikusto su entrevista, y se te cae el mito totalmente, y dices, vaya, pedazo tonta, da igual, o sea,
Baina hori ni, tipo, pues no sé, tipo normala, humilla, eta lagune. Flow lasaia. Hay que tener ahí, pues, cariñoso y yo qué sé. ¿Te hace un mutic? Ni las más ermitaño, mutic, me gusta. Mutic, bai. Bai, ni bai hori kosteaja bastante, en plan, bai izan dagoena, mitiko... Osea, kontzertuetan eta esponiruten zapila bat, eta hitz egitie publikoekin niri kosteaja pila bat. Baina berbasko itxosue. Que va, nik oso gutxi. Osea, alden gutxien. Kontzertuetan? Bai. Gutxi, cero. Osea, es que... Zartenja como self-awareness. Zazor, eszenatoki batien, dau gente pila, eta ¿qué vas a decir? Yo qué sé. Ja. Neri besta, eja urtetan ahí... Poco zaituela, ¿no? Queda bien y tal, y tú, ¿sabes? Noche veo ahí, pues... Gabi saiatzen apur bat guionizetan konzertua, pues saber dónde tienes que pues parar en un trago bat, o sea, hori azkenean zuzo ez ikusten un top, eta daukie al pie de la letra dana, super mediruta, eta dana, o sea, hori, hola nintzen da gauzak, pues no sé. Ni naz bastante ermitaño, gero, bai, naz, zaurteten naz eta, baina bai naz etxien geratzeko bakarrik ordu asko eta holan, eta... Baskecraft, no sé. Hori, ikusten bideos de Baskecraft. Ai, Dios, vale. Bale, eta, bueno, ez dutzuegu izenei buruz galdetu, baina segaitxi dit tatata mutiko. Asizu. Eta hau galderen erantzun da hurrengo partera joan. Tata da, pues bastante a lo coña, o sea, nik ez nauko moteik, pues ez dakit, 13-14 urtekin gazen horre, ez dakit udalekutan, o, bueno, klasiakin, o ez dakit txango bat itzen, o no sé, alguna cosa así. Eta justo san el Tata Martino, el entrenador del Barça, bueno, sin más. El entrenador del Barça era Tata Martino. Pues con la tontería que dice el Tata Martino, pues Tata. Eta gero, pues tenía que ponerme... Baina zuk zeharreman daukazu horrekin? Bakarrik, pues Tata Martino. Pues la tontería esa, no tiene más. Vale. Si motia dio lakuak, o sea... Eta literal esan nahi zuen, jende asko dauzkala futbolari esker haien moteak, o sea, dio... Taneri ja gustean futbola, o sea, que no consumo nada. Leyenda, Sage. Lilen Larrapu deitzen zidaten. Larrapu. Ia super luzea, rubia, Larrapunzel. Larrapu. Oso gaizki. Eta zu music? Ba, ez dauko misterio asko, porque... Naukon abestia din ja, lehenko abestia tananera, eta tabinen, eta jarri binen Izaga, sin más, ni dizena, baina era como, poco putre, no? Eta ez naukon ideiak akabat jartzeko, eta justo rentzutenen asko Chico Blanco, mitiko Chico Blanco. Bai. Eta pentsaonen algo como chico de no sé qué tal, eta gero, mutiko, ya funciona, y ya está, y ahí se quedó. Ostras, o sea, da por Chico Blanco. O sea... Bueno, bai, la idea, bai, hori da. Bai, ez duzu hortu kokatu, baina... Garai horretan jozauen Chico Blanco, hori da, BBK irian. La fobia, sí. Hori da, mitiko bolo, jozabela Cruz. Gaur egun ez izate... Bueno, etorreko litzateke irian era. Chico Blanco? Bai. Ja, nik uste ja ez. Nik uste... A ver, osa, beste época, basaban Cruz Cafune, la fobia, no iría, ¿sabes? Ja, qué fuerte. Oso fuerte, bai, bat dial eta, hostia, qué fuerte. Baina, gaur egun ja litzak ez etorriko. Bueno, hurrengo partera goi ez? Bai. Eta ontxe Arrosali dator. Arrosali. Gastroenteritisa baino kerragoa den robot. Horein daukagu gure kolaboratzaile maitatua dela Arrosali, eta da robot bat. Vale. Robot bat, bueno, hitz egiten dizuela, eta planteatzen du tema bat edo, bueno, bai, gai bat horren inguruan hitz egiteko. Tatita tatitita tatitati gue, eta miutikit mutikito nobita ole kaixo zela ikzase. Tata eta mutiko eta tata, menudos nombres tiene la chavalería. Baina tira, izen artistikoak direla ulertzen dut. Ederra motik fly. Zuen musika gustatu zait babies. Iska bat erromantika jarri naiz baina ni beti joaten naiz nire maitaminaren atzetik, baina berar ez da etortzen nire bila. Ta zenbatetan zu ibilizaren nire atzetikie. Ta zenbatetan ni beti txabales ibili naiz zure bila. Zure bilara, En fin, kanturreo aramaitu da, ze orain nire erreinura sartu zarete. Ongi etorri Arrosaliren erreinu kristalinora, eta edan nire ur sakratua Bartolok Maritxurenetik edan zuen bezala. Ia ba, kontatu zuek izandako polemikak eta bizak. Agur tatitati iri muti, ii ole eltaturi elmuto, elmuti gito, i el tatiton.
ekotz batzuk zase eta punto agur aupa elordi, eta aupa Doraemon, eta batez ere, aupa makarroiak eta ikarli, arriu ruiri sirius TV show. Agur. Bastante brain rot. Bai. Arrosali bere estilun, eta Arrosalik eskatutzue kontetako zeintzu dizen zuen bifek eta polemikak. Lelai batu duzue, de hecho, zerbait, ez? Esan duzue... Guk zoze bakigu. Zuku zer dakigu. Bueno, komentau gendun, esatezala bife deukezuela peio reparazaz. Bueno. A ver, hori zen una anécdota. A ver, konta zer da hori. ¿Qué vas? Ni peiokin, o sea, Ez gendun, nahi? Egon gare, o sea, coincidirlo bastante tanta, tipo super majua, ya sí, ¿sabes? Bai. Bueno, pues daukon imagina eta pues es fácil tirarle, ¿sabes? Baina Geratu zan, emungela kontzertu bat, ani jarrinen tweet inocente bat. Vale. Ez nagoratzen ze jarrinen, baina jarrinen zerbait. Ez ara akordatzen ze jarri zenuen. Akordetasa. Hombre! A ver, izen zan, hau indara igual lau urte, doiru, Vale, ez baina dakit. ipini Jarrinen como, ez dakize, como setak, algo, una tonteria, Vale. ez dakit. Eta emungen kontzertu bat lekeition, sin más, eta kontzertua gabizen nien emuten, norbaitzek, txosna batetik, hasi izan jartzen musiki a toda hostia, gure kontzertuan parien. Boikoteatzen? Boikoteatzen, jartzen justo setak, sin más. Bai, ala. Bai, eta, sin más, geratu kontzertua apur bat, eta gero jarraitzu izan, osea, izen zan 5 minutuko tontakitxa bat. Vale. Eta gero hortik jarri gen Alessardu abestian jartzen dugu, me para ser konzi poniendo zetak, baina ya está, osea, bere kontra ez dugu. Eta Alessardu Si peia buen rollo, eruten gara oso. Alessardu iba tipo bastante personaje, ¿no? Alessardu. ¿Cómo se sabe? Es que gozoak. No hay más, lo dicen sus acciones. Kanta o sea, bat que dukuzue, sí. bueno, kanta bat beran izenin. Se va, la Alessardu con Vale, ese, o sea. vale. Vale, baina diot. Sos Zer? esatzue berak, honen arire. Ez Ez dutzu ezer esan. Ez. Hombre, itxen bozue kanta bat, balen Bakigu entzun dauela, eta... Nola dakizue hori? Zan izuzkoelako. Baina nork... Eta, bueno, sin más, Vale. ezagun batek. Eta bai, zan ditzen da... Ta guztetako kanti edo ez? Ez dakidan bajuego, gitarrie, eta okona... Aimara Arekita. Bai, hori egon jatorra, zan ikusten, creo recordar, egon zala ikusten gu abesten Alessardui, Zeidian, oindala urtekurtian. Eta dantzara itxaban edo ez? Supo, bai. Ziur... A ver, guk ez dugu esaten beste munduko... o sea, básicamente... Imagina kanta bat, icebergrados. Ez dute egingo sekula. Baina esan... A ver, Bale, baina esan nahi dut, ipintxeko situazioen nik bai pentsako neuke tipo, jo, zebain bideo de kanto bat nire izan. Baina da bazile, bai. Zena izo baten eta bilustu indalako, pues, oye. Claro. Puro vacileo. Eta Alessardui eserekin jartzea da ez demandatzeko eta movida guzti horiek? Tipo conflicto, bueno, pa tapar un poco. Bai, ez dut euskal... El jarteko azten besta hain evidente. Joder, a ver. No sé. Berez, bai, da disfrazeti minimo bat, baina bai. Claro. Bale, eta oin benetako bifek, oza honek izen di, pixkat, benetako bifek badaz. Adibidez, badago, hola, artistaren bat Euskal Herrian pitido jarri dezakegu, bale? Bai, pitido lasai. Porque asko bustitzea da, hau. Bai. Ematen dizuena, tipo, rabia esaten dizuela, tio, ze badauka arrakasta honek, edo, bueno, asko egongo dira imaginatu, baina... Das asko, eta nik ez dut izan izenak, baina Davidzenak... Aldozu esan da pitido ipiniko. Bueno, pues la mítica... ¿Sabes? Y así, ¿sabes? Eneguen ulertzen. Vale. Ay, que vale, da broma, o sea, quiero decir. Baina, a ver, pues igual Davidzen aquí, forma, a ver, nik ulertzen dut, bai, porque azkenian da formula bat Euskadin funtziona bitzen dauela, eta azkenian, pues, da dirua, eta da musika da, oza, hai mundu artistiko, baina bai da industria bat, edozein industria modukua. Orduan, gentia hor bizitzen da, eta gentia hor lanean dau, eta bidea dirua, eta nik ulertzen dut, formula bat funtzionaten badau, segatzetako aldatu. Baina, bueno, nire ustez, artista batek, oza, lo que le hace artista da, konstantemente gotia gauza berrizetan pentsetan, transformetan, eta nik uste dut hori da, lo que ni bebai nire itxan dut berba, baina, en plan, niri bebai, ni jarraitzen botitzen, endala lagurtitzen hauena, nik segon ditzen ja, raiauta, eta azkenien bebai, fatia kontzertu batera, eta disfruto enbiozu, eta, no sé, gusto enbijatzu, nik uste dara super importantia, itxen dozu musikia,
zuri lehengo guztetia, porque ez bajatzu guztetan daitzen solo por puro producto, porque ni aldo benin, zure atzetik atera zanean adibidez, pues pillas la fórmula esa, itxo beste besti, itxo tu nepe, eta seguramente pues pegaría muchísimo más, baina... Zuen atzetik. Eta, Ja. no sé. A ber, vale, baina, oza, adibidez, aipatu zue talde bat, hori talde oso mainstream da. Besten bat olan bebai... Bueno, baina, nik ere esan ezake, osea, diot. Osea, ez... Baina ez daukat artista baten kriterioa, orduan. Baina eske... Claro, da zera artista bastante hartzen dabiela formula bat, espiribiruten dabiela, dakizelako... Baina hori formulian adibidez, nik artista danengan ikustot, o geixenengan ikustot, dana daukiela ja, alo, más o menos, era bat kanta anakatateko, adibidez, zune ben irimen kanta, baina zunen kantape, nik ustot daukela formula bat. Eta, pues adibidez, la de kanta uritzazoa, o sea, canta, pues es lo mismo que aldapa, o sea, es la misma fórmula, es... Baina, bueno, que, o sea, que está bien, oye. Esentzi antzerako kanta di, baina hori ondo, bai, totalmente respetable, nik itxo ni berba ni... Batzue gustatuko zaie, beste batzue ez, eta listo. Hortarako dokutzu Spotify, dokutzula 600.000 artista eta kantu motas. Nik aldera daukat, eta da, ia, zeba, uste duzuen arrasaten eta musika urbanoa sortzen den, edo sakana baino gehiago behintzat bai, goiarrin baino gehiago behintzat bai. Eta bera parte mutilko herria, itzelasari de repente, danok, ni nazta bitxen azela, que si fan eta mutilko. Ja, que sobra, Ontxe azten gare, apur bat, hori, a ver, gunia zinaz adibidez kontzertuak itzen bakarrik, mutiko bebai, apur bat, bebai, pues lo que he dicho antes, es pura estrategia, ¿no? Pues de uno sacas dos, o sea... O sea, da holan. Eta ez dakiz esan dozu. Ez, hori, oza, de repente, arrasaten, ez dakigula arrasaten, ize kantera mota da urbanoagatik, Oza, urbano, nik uste dut beti, arrasaten egon dela kultura sortze hori... Oza, historikoki, bebai, oza, cuando era la cuna del punk eta, bebai, oza, punka beti egon da mordo, grupo da social, descontrol, arrasateko edie, oza, beti egon da... Gobernos, no sé qué, beti egon da musika kriston estenia. Bai, beti egon da kulturalki... Bai, nik uste dala gehiago garai gauza bat, sabes? Oin itzen da musika urbanoa eta... Ja, baina itxasun jarraitzen du rock punkak eta... Ostra, baina dana sarie, tipo kuadria bat ez? Ez, bueno, oza, Jan eta Fan eta Aserita honek bi urte esadi el 2000, ni no sé, 98, baina, bueno, beti, oza, azkenian arrasaten herrisama beti biltzen zare gente berdinak, no sé, igual egoten zare boste urtetako gentiaz, oza, diferente, oza, bost urte diferente, depende de diferentes quintadas, ¿sabes? Bai, o sea, está ni nire cuadrillas, o sea, beti ibili gare bestia, igual me voy de vacaciones con peña que no es ni de cuadrilla. Hostia, hori altsasun ez da pasatzen, Baina dinot, ja, markineme gitxi, baina dinot, justo sariela pilo bat gente bakarka eta... Bai, ez que urten gitzen nien, o sea, hasi ziren en sí Supreme Records, urbano, grupo bat zala 2018an edo, zira Tata, Denso, Sierra, bueno, eta beste batzuk. Eta geroztik atagen, hasi nintzen ataten nio bestiak, eta gero hasi ziren etxepe eta bebai atatzen, zela Elifan eta gero zen, momentu baten kontzertuak eta itzeko junta oingitzen. Ah, vale. Eta gero hortik hasi da, pues, jenti urteten. Eta gero, pues, nos lian, pues, normal, azkenian, porque azkenian da etxepe, bai, baina gero da Fane, eta gero Tata bebai dau kolaboraten, no sé qué, es un lío, ni entiendo, una macro gang. Eso, zueza etxepe. Es que, como tal grupo es, etxepe da un... Etxepe di, Fane, Eli eta... Aseri, eta Maida, eta Katuek, bueno, es que... Etxepe da, Elin etxepian dauen lokal bat, dala etxepe, eta jartzen dugu etxepe. Vale, gauza kontauko zuet. Eta... Bakizue oletan, eske honel, mainoak me va a matar, baina barrendazte kontakot. Oletako jaixetan, etxepe zeuen, eta beti gure hartin ibiltzen ginen txisti itxen, en plan, eske... Nor da etxepe? Hostia, etxepe, tio, ya nazta, Bueno, ba, total, amaitxu zan kontzertu, eta guia, eske, bueno, sin más, bueno, saltzan sartute egin guzen, jugien eurena, da zinen, a ber, baina zein da etxepe, baina no seke. Eta, igual ez dutzen kontau. Bai, egon gitzenian azpeitzin uste dut. Vale, gero, zimaz, gero bueltau iztien, ze gero, egon itzen apuraute, udan, direkto batzuk eitzen, amoton, edo ez dakiz herri zan.
ez dakiz herri izan, eta fan eda honek ibilizin niri baziletan, Es que... lehen ibilizak ez etxepe, ba, oin, joder, goza. A ver, es que gane tiene más, o sea, los más tomadores de pelo... Ah, o sea, kontau intzuen, orduan jodi ditzien. Zu, kontatu estás una speichin. Cuando hicimos ahí antes de Confi ahí. Chapas. Kontau nutzen hori. Eta, gero, pues ahí dije, hombre, y luego no sé qué le dije al Fanny, y hombre, que se usa, a ver, es que como estás metiendo el Fanny de la serie... Ai, ama. Ya, es que no les puedes dar cuerda. Ai, Dios. Bueno, zuri ere. Bueno, total, zarratzoko Rosali. Zer diogu? Zer diozu? Vale, bueltauga, eta egoga kamara atzin berbetan gaztea sarixi buruz. Bai, eta atera dira kotillo batzuk, hemen kamera aurrean ezin direnak esan. Erabakigu, ez zipintxi eta listo. Ez dugu nahi polemiketan sartu. Orduan, gaztea sariak hori da urteko eventu, Guretzat, bai. zuentzako. Sin más. Ondo pasau ginen. Osa, ondo pasau ginen, baina urteko eventua ez da. Baina kotilleuk egoten di. Hombre, ahí, a ver, da mucho networking y mucho... mucho networking. Mucho... Bai, zera! Baina hori fafándula, que se dice, ¿no? A ver. Ahí lo dejamos. Bueno, ba, egoten direla gauzatxoak. Claro, es que entzuten ari denak ez du lertuko, porque egin du gesto bat tatak, baina, bueno, interesatu asko eta pelota asko eta sin bueno, más. O sea, nik ez nola bizi, bonitzen nien, baina más, como, ez dakit, o sea... Nik egiz esan oso ondo pasauna, hori bakarrik Bai, baina hori ez, o sea, da horretako, Nik tampoco pelotelana esan dut tatak esan duela, Ez da nik esaten dudala, osea, nik ere oso ondo A ver, pasatu. nik hori bizina, bueno, apur bat. Bueno. Baina zurekiko. Jo, gu izango gaur duen inozentia hauek, gu bai lote badarra bota gendu zen, etxajo ginen. Bai. Zer beste kotillo bizi izan? Ez, iazkoa izan zen bastante flojito. Baina jarri bida hoi barra libre, gaztea. Si zauen barra libre. Barra libre. Barruen. Bueno, tú. Claro. Una melopea metida de la hostia. Pues luego cerraron, estuvo una hora, y Fanitzen y ya no... Buah, luego acabamos en un antro, madre mía. Bai, zelekutan. Ba, zan ditzen da. Badakit. Eta zauen del Conquist. La gutxi liatu du baten bat hortik. Bai. Kristalen bat edo apurtu omen zuen. Hau ez da publikoki izan bera dala, así que igual zigu esan. Karo esan dela, baitia. Izena eskre. Ja, igual difamazioa da, hau. Izena ez, osatatu dakigu bera dala. Podcast bat eukitxe bariek implikazio legalak. Zaila da. Bueno, hau, hamen badazpan pitidu ipiniko. Bueno, total, juergen temiatagu. Juergak eta polemikak eta faranduleu eta zuen kontzertuk, zuen juergetan, zelan bizizeto zuez? Anekdota asko ukiko zuez, seguru. Bai, baten bat. Bai, bentzetan, eske, esan dugu, eske... Hori hori da, baina jake torten... Nidakot bat, baina ezin esan izen bat. Vale, orduan guri esan izenak eta gero jarek pitiokin bierra. Emunen kontzertu bat, leku baten. Eta... agertu izan pertsona bat, ez? Vale. Jarriko zuen pitido. Bai, eta... Vale. Eta gazen... Oina normal. Vale. Ez dakizan izen zan, baina agertu izan bera ez, da ongitzen bera gintzen, puta madre, jota ondo jauzi jaten, en plan, jota maju, ¿sabes? Vale. Eta tratuen bai oso ondo, eta jongitzen komunera, lagun batekin, eta bizotxi zeitzen hori, que mal me caía, tío, ez daki zer jartzen hori, baina... Zuk berari. Bai, baina, en plan, que personajea jartzen jat oso txarto, ¿sabes? En plan, ezin jo berakin, igual 5 minutu hitz egiten, Eta ondoko komunian derrepente bertetzen da, begiratzen, eta bera, tipo, metro batera, eta como... Irratagame! Eta konturetu izan. Fijo, a ver, nik uste hartu izan bera con deportividad, zeba, gero, egon gitzen berakin eta de puta madre, o sea, con muy bien. deportividad. Igual ez zuen entzunga zuen, ondoko komunean bazegoen. O ezek isen bera gaitxik zala, igual. Ja. Seguro, Buah, baina hor, desberdintze zendun txarto jauzte datzune personaje dela. Claro, hori izan ideia. Hori izan konbersa ezinua. Ja. Bueno. O sea, en sí bera esan... atakauta atalatzen konbersa ezinua. Ja. A ber, gero, orduan, bifana asko esatu zuez ez, baina pixkat baukezue. Baina... Es una tontería. Bai. Gukera dibidez, ematetan esan dugu, hemen bai, ezke gonbidatu honek kalabazak eman dizkigu eta ezagiz zer, eta esan genion berriro gukerari ez ez, baina gero, pues txika, tampoco. A ber, sin más, edukixe egonen bida, sin más.
Nik galdera bat daukat, zuek kontzertu bat daukazuenan eta kamerinotan ezakitze puntutara arte eskatu ditzakezuen gauzak. En plan, nahi ditugu 20 zerbeza, ezakit zer, edo nahi duzuena. Badago petizio arraroren bat, en plan... Patxaran botella bat. Vale. Densondako. Bakarrik Baina ez da densondako. bajarte, a ver, zu eskatu aldozu... Eta ez da ipintzen. Baina gero lo que te cumple, no? Ja, claro. Eta ez da betetan. Bueno, Bai, bai. depende, lenguen matizenan, bai. Danzok beti Aupa patxarara nahi. Aupa Matienan egon ginen oso iazti, ondo, aurten ez gara joan. Aupa Matiena. Aupa Matiena, ze ondo. Bai. Gaina eske... Seguridad ekuta naduki eta bernak. Jode, tia. Bueno, patxaran botilla eta eskatu halko bazenute. Osa, imagina, amets, eskatu Kapritxoz dezakzue edo zaria. zer. Ze eskatuko zenukete? Kamerinoan? Bai. Legala den zerbait, Ja. claro. Masaje bat. Kontzertu ostian masaje Masaje bat. bat. Una cama de masaje, pum, masaje, nire Bai. itxak, a ver, alda buenino. Hori haitxe jagotzen eskatu, ez? Es, baina es, yo que sé, no sé, una ducha, así. Una Tampoco, pues, a mí yo me confío, soy conformista. Pues yo que sé, Batzuk, bueno, adibidez patxaran botellana bada eskakizun raro bat, oza, tipo konkretu patxaran botella. patxaran bat. Patzen Oviedora eta zauzkuen, hemos estado, hemos recorrido hasta aquí zenbat supermercado para encontrarla para la botella patxaran, nos trajo un patxaran de puta madre. ¿En serio? Qué guai. Hostia. Eta hori Oviedon. Oviedon, bai, en el Besu Festival, puta madre. Qué guai. Eta Oviedon adibidez kontzerture igote sarienein ze konteto zue. Eta ze gente dago. Es que izan zan bastante loco hori, porque... Tan festival. O sea, izan zan como un medio festi indie. que, o sea, izan nire ofizinan lana, besta, uste dut izan zala eurak directamente kontaktu guen, o sea, no, o sea, ofizinak ezauen mobiru, o sea, directamente eura festivalekuak bota zauen proposamena, y no sé, como, eta gero gonintzen kontzertu hostien, etorri jaten tipa bat, y tal, yo he sido el que le ha dicho, como que, pues no sé, era colega del jefe, y que le dijo al jefe, eta da bastante alternativo, tipo el Besu este. Eta da super guay, tipo rollo un rural ahí de puta madre. Ja, O sea, oso ondo organizauta, eta bagan, pues loco, bastante loco, porque esas Asturiasen hor... Ja, eta alakotan ez daukazue beldurra, porque publiko asko daukazu Euskal Herritik kanpore bai, baina, bueno, asko ez dakit, baina izango duzue. Bai, zer. Baina Oviedora eta alakotara joan barri izaten zaretenean, pentsatzen duzu, ostia, baina, bate etorriko da ikustera edo alako inseguridadeak bai dituzue edo, sin más. Bai, sí, Ni bai. justo hor, bueno, apurua, baina bai gero konturatu nintzen festivala sala bastante, hori, alternatibo, eta hor zoien jentia zauen, bebai dispuesta ezagutzia gente berriza, Vale. eta orduan zan, como un... Vale. Venga, guazen ikustera ber. Kanpoen, Eta- Barcelonan joden un aurrekurtian, eta Madrilen, eta eski jongaren nien Newells, 200 pertsonako sala baten 150 ziren Mondrakuek. Ba, ja, izan daiteke, bai. Bai, euskalduna. Bai. Eta Bartzonan jotean de esperientzixita, ondo. Ondo, bai. Bai. A ver, Zer, konta. Es que lugitzen jota justo, jungitzen... Justo zan lo de la dana, ta. Justo zan lo de la gana. Hori da. Que claro, zan más, que igual es goiaz. Claro. Porque zauen alerta roja. De hecho, urtegitzen nien Barcelonatik, el Dujakun justo alerta Y estaba roja. sold out. Tani, no me jodas la puta dana, que todavía nos va a joder el concierto. O sea, tengo concierto de Barcelona sold out, eta claro, honek, bueno, konta. Bai, bueno, eta lugitzen, sin más, jungitzen autobusen, lugitzen, kontzertua zen bazan 8 zazpiter ditan. Arrasmataz, era bumel, eta gero dana, bai. Eta soldau gainea, arrasmataz 3, baina, bueno, Oso potente. Bai. Eta gero ondo urten zen, Bai, baina hori prisaka jagu hor, porque ni fanitzen lehen hau. Eta gero honek etorri ziren, Balcarlosekin, furgonetian, pues, con la dana eta, saben eurisa... Balcarlos hor zetan zeuen zuekin. Balcarlos itxan daula nairakakin dala, gure ere ematen duzkoen ofizina, eta berak itxan da derroman nahier. Balkarros leku guztietan dago, Danetan, eski Leku beti guztietan. Horre zigo meme agertzen dara, tipo esku batzuk, manejetan esku batzuk, como con hilos. El último, da Balkarros bera da. Boa, literal. Qué fuerte. Balkarlos zin musu bat hemen. Bai. Vale, gauza bat egin geu. Zer? Guazen klaketa itxa. Bai. Boi. Vale. Pues berak nahi badu klaketa egin. Ez dinot, eske guai aldagatu. Vale. Eta, bale, a ber, zuek ez dakizu ez zedan klaketa. Bale, guzur bat pentsau bigu, danon hartin. Bakizu hori inoz ikusi zuen. Bai, más buena. Guazen guzur potente bat pentseta, baina ezin dauzuen irudixek aldetu. Edo bai. Osea, diot,
aukeran, ba ez. Aukeran, ba ez. Izatea zerbait, ba hori kalte egingo ez dizuena, edo... Eta acting egin geu. Vale. Ba, izan behar da gezur sinesgarri bat aldi berean. Osa, esageratua, baina sinisteko ere bai. A ber, jendeak edo zer sinesten du. Osa, baino edo zer. Botatzen duzu burrada bat, eta ala ere sinestu egiten du. Eta, bueno, entzulei ere esango diegu, behar bada baten bat berria egongo da hemen. Bai. Hau da guk egiten dugun sekzio bat batzuetan, eta kontua da gezur hau reelsetara igoko dugula Instagramera, eta hortaz sare sozialetakoek ez dute jakingo gezurra dela. Zuek hau entzuten zauezela edo ikusten zauezela, badakizue ja planifiketan gauezela guzur bat pentseti eta esati, baina instan jentik, ez da ikusiko, eta TikToken. Así que hori, elordik eta altuna kontauen pixukidik zile, zune kontauban minan bifurkazinei bala... Bueno, olaiak kontauban kanta surrealista bat kopixo balate zeuken itxuraik. Tuku, vale. Izan duzu esekula hola... Itxoen, eske me barre. Vale. Eske gehiago pentsatu okerrago. Ja, vale. Voy. Vale. Asi zu nahi baduzu, porque me está dando el cuarto de hora. Eukizue sekulo movida totxon bat artistan bataz edo? Bueno, baten bat, ez? Bai. A ver, guk justo ez, baina denso keukiz hauen, guk hor gazen, eta sartu gitzen, baina izin zan denso mobidia. Denso. Gazen kontzertu baten ikusten, eta agertu zan krema, mitiko krema. Zetangana. Krema, gaur egungo, zetangana. Eta kendu zuzkun patxarana. Eta denso junin jakon, patxarana aquí en esta jolasta. No se juega. Le pilló ahí, mucho entortaba, te Hosti, ¿qué dicen? Hay una tangana. Y se cambió a zetangana. No. Justo hor de crema zetangana. Osea, zetangana hostik amaitxu zen duen, aspaldi juerga baten Madrilen. Así, denso. Denso. Bueno, hortik gabitzen. Nik ezautzaten karrerako denso, horrek ez dutze bat pepegetan. Baina, eta, a ber, eta zeiza, osea... Patxarana kentzi bakarrik? Es que patxarana... Baina, emanzion, densondako patxarana importante. Portatxo bat hola natzian da, Vale. Sí, un pique de tú, patxarana, dame el patxaran, por favor, y si no sabes ni lo que es el patxaran. Eta zetan gana bazikin zer zen patxarana, edo zer. Bueno, hor proboso, bueno. Vale. Eta gaur egun non derutez ari beraz? Sí, medio de colaboración eta gana. Bai, ez? Claro. Bueno, entzungo dugu, laster. Laster. Vale, perfecto. Vale. Ba, bueno. Vale. Bueno, bueltan entzularen galdera erantzungo dugu. Entzulearen galdera. Bueltauga, entzularen galdera entzun gau nire pixukide Ainoak grabau dau, baina ipiningotziet. Bueno, guazen entzuta. Vale, kaixo guztioi, nik bi galdera dauzkat, bata serioa eta bestea super serioa. Lehenengoa da, fikziozko zein pertsonai zuek uste duzue inspiratu dela zuen pertsonalitatean, eta bigarrena, eta hau da, serioena. Ni badakit kuadrillan irteten zaretela etxeperekin, ez dakit zer, juergan, bla, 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 baina ni jakin nahiko nuke zergatik behartzen duzuen beti aseri moskortzera. A ber, hau da gure pisoko broma bat, Ainoan da nire broma bat. Alboka entzudogun bakotxin, aseri moskortu, esatu zuen bakotxin, Ainoa azten da esaten, eske pa que le obligan, aseri, moskortzera, eske txarte iruditzen zait, eske no seke, eta sin más, bromi nahi banein, eta hori nahi zuen galetu. Se obliga solo, Ordu leheneko personajeana da gero aseri. Aldera da, alderantziz, ez da, tipo, mi ze personajetan, sino ze personaje alda egon inspirauta. Zuen personalidadin, bai. Hanik esagot, Bart Simpson. Ez que ados. Agustiz, bai, Bart Simpson. Ez que literal. Bai, bastante. Baina esan duzuen Martin Misteri. Va, por la tontería de Martin, sin más. Newtik, zu pixkan dobita basa? No, es que bai, tío, qué mal. Es que ez nahi tontue. Tontue, ez behintzet. Fiziko kidea. Tipo, ximel bat, no, novita. Ez, baina... A ver, Pero nik Martin esango dutuzanela, la banda del patioko rubitoa. Ai, ama, tal cual, la banda del patio. La banda del patioko... San Rubito da meta recuerdagona. ¿Qué? Olfinias. Nina Ferb, tío. Fer total, es que Fersa. Bai, total. Pasu finias. Hostia, pero que ni firias. ¿De qué? Eta zu kandas. Kandas, claro. Estaba loca. Y yo era un ornitorrinco. Ez dakitan leyenda urbana edo ez, baina esan zuztien da, Finas y Fer dauela inspirauta
kanda zen. Eskizofrenia. Eskizofrenia okura. Bai. Qué fuerte. Zukanda, aztea. Kaiate. Vale, Bai. Vale. Total. Eta zebaitxik derrigortze zuen aseri mozkortza? Derrigortzen, bakarrik aseri, te quiero mucho, Ez baina, Jako benetan. derrigortu bihar. Baina derrigortu itxosue. Ke hostia. Baina zeba galdera, ez dut uler, kantagatik. Bai, sin más, Punto. gure broma delako. Vale. Hori nahi man. Nik ez torre derrigortzen inozei, ese bitxia. Ni a escuchar mi música, chavales. Hori entzun. Bueno, aixeri deitzen bada zerbait engatek da, bestela dituko litzateke, pues jo que sé. Beste modu batean. Aixeria bada, pues... Ez da hori dator familizatik, Ah, vale. Ere itxate da aseri. Ah, vale. Una larga estirpe de series. Wow. Vale. Vale. Ba, Bueno, listo, bukatu dugu. Ba, oparia! Ah, oparia. Erregatu dugu zuentzako. Venga. Benetan zabizeko... Ez espero hemen. Katillu bi. Baina ez kalderantziz. Ze ona. Dinosaurus Oso también, guai, vale. tatuaje. Ze ona. Eskerrik asko. Bueno, benetan zabizeko katillu bi zuentzako. Zuen hermoso gozo, benetan zabiza sartzeko. European breakfast. Eman aixeriri bestela, edan. Café. Vale, paserita den sondako. Jenzo. Denso. Denso, tío. Palpacharán. Hori. Bueno, eskerrik asko etortzagatik, supergatikora. Maximo Bixok, gu oso gustora. Zuen laguntzaiei ere bai, Bai. konpainia daukagula horratzean ere bai, eskerrik asko. Eta entzulei, betikoa, iruzgile bat jarri, konpartitu, no seke. Ikusi, jarraitzu tata mutiko bebai, Hori jarraitzu entzun. benetan zabiz, eta datorren atalera artekariz. Agur. Agur.